lehen planoak hartzen ditugunean, aktore bakar bat hartu hoi dugu. Eta gero, kamera mugitzean, neurriak hartzen ezpaditugu, akatsak egin ditzakegu. Esaterako, begira den ardatzaren beste aldera jo. Akatsauek ekiditeko, komenigarria da beste aktorea, kuadroan agertzen estena, dagokion lekuan jartzea. Horrela, kamera ez da ardatzaren beste aldean kokatuko. Eraberean, agertzen den aktorearen tzat, laguntza handikoa izango da, naturalagoa baita norbaiti hitz egitea aireari baino. Aktore hori ezpalego, tekniko batek ardezake bere lekua. Kamera aktoreen artean jarri oiden sudur luze bat da. Horregatik ez zaio inoiz begiratu behar. Dena dela badira salbuezpenak, Esaterako, oraintxe bertan, ni zuei hitz egiten harinatzaizue, hau da, kamarari begira diardut ikusentzunezkoen mintzaira dokumentala azaltzen. Nire helburua zuek dokumentalaren partaide sentiaraztea da. Triangeluaren hiru erpinek hiru lerro zehazten dituzte. Triangeluaren hiru aldeak alegia. Alde horien gainetik ibil daiteke kamera, Horrela, kamera distantzia ezberdinetan jarriz, irudi aukera berriak izango ditugu. Ikus dezagun beste egoera bat. Amak alabari galdetu dio ean non egon den, eta alabak ez dio erantzun nahi. Ama lehen planoan hartuko dugu galdera egiten. Alaba berriz, gerriko plano batean aldizkariari begira. Plano hauek muntatzean, eskenaren dramatikotasuna indartu egingo dugu, ikusentzunezkoa erakargarriago bilakatuz. Non egon zinen bat? Kameraren objektiboa gehienetan aktoreen buruak dauden garaiera berean kokatu hori da. Aktoreak eserita, zutik edo etzan da daudenean erraza da. Baina non kokatuko dugu objektiboa, aktoreetako bat zutik edo eserita dagoenean eta bestea etzan da. Aktoreetako bat eserita dago eta bestea zutik. Biak bata besteari begira daude. Lehenengo lana ardatza zehaztea izango da. Kasu honetan, bi aktoreen begiak lotzen dituen lerroa izango litzateke ardatza. Kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik filmatu nahi baditugu, kameraren kokaguneak aktoreen pozizioen arabera erabakiko ditugu. Barrualdeko angelu kontrajarrietatik filmatu nahi baditugu berriz, Kameraren kokaguneak aktoreen ikuspuntuen arabera erabakiko ditugu. Aktore bat eserita dago eta bestea zutik. Zutik dagoena bestearen atzean dago. Zein da ardatza? Kasu honetan aktoreen buruak lotzen dituen lerroa izango da. Beraz, triangelua goitik behera marraztu beharko dugu. Aktore bakoitza aparte hartuko dugu triangeluaren mutur bakoitzetik. Eta taldeko planoa hartzeko urrunen dagoen erpinean kokatuko dugu kamera. Aktoreetako bat nabarmentzeko, kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrietan eta garaiera ezberdinetan koka dezakegu. Kokaguneetako batean kamera aktoreen begiraden garaieran kokatuko dugu. Eta bestean, apurtxo bat beherago. Bizkarra ematen digun aktorearen zati txiki bat hartuz, eta besteari, kuadroaren bi eren eskainiz. Orain, bi aktore etzanda daudela filmatzeko, aukera batzuk ikusiko ditugu. Aukeretako bat litzateke, kamera angelu zuzeneko kokaguneetan eta aktoreen garaiera berean jartzea, eta kokagune horietako bakoitzetik bi aktoreak hartzea. Koka dezakegu ere, kanpoaldeko angelu kontrajarrietan. Kasu honetan ere, bi aktoreak hartuko genituzke plano bakoitzean. eskenari dramatikotasun handiagoa erantzi nahi badiogu, barrualdeko angelu kontrajarriak erabiliko ditugu planoak hartzeko. Bi aktore telefono ari direla, euren erreakzioak hartu nahi baditugu, grabazioa bi eratara presta dezakegu. Filme askotan den amarru zahar batez baliatuko gara. Hau da, pantalla erdibituko dugu eta alde bakoitzean aktore bana jarriko. Hori egiteko alde zaurretik plangintza zehatza egin beharko dugu, aktoreak toki egokian kokatzeko eta amarrua egiterakoan arazorik ez izateko. Beste aukera, aktore bakoitza plano banatan hartzea da naturaltasunik haundien alortzeko komenigarria da muntaian aktoreen begiradak aurrez aurre ager daitezen. Aktoreak ez dira beti zuzen zuzen egoten. Esaterako, pertsonaietako bat lo dagoenean eta bestea maltzurki hurbiltzen zaionean, argi asko ikusten da hori. Lehenengo, plano itxi bat medio, lo dagoen pertsonaia aurkeztuko dugu. Pertsonaiaren buruak kuadroa diagonalean zeharkatuko du. Jarraian, beste pertsonaia aurkeztuko dugu. Hau ere, plano itxi bat medio eta bere buruak kuadroa kontrako diagonalean zeharkatzen duela. Triangeluaren kokagune bakoitzetik amaika joku ezberdin eginditzakegu diagonalekin. Era honetako planoek lehen planoak direnean izaten dute eraginik handiena. Aktore bat beste batengana makurtzen denean, dela belarrira hitz egiteko, dela erosoago egoteko, aukera aparta eskaintzen digu diagonalean hartutako planoak sartzeko. Izpiluek beti eragindute alako lilura pertsonen gan. zuzen ere horregatik erabili izan dira hainbeste filmeetan. Dena dela, izpilu bakar batez lortzen dira efekturik interesgarrienak. Lehenengo planoa, barrualdeko angelu kontrajarritik hartuko dugu. Bertan, aktoreetako bat eta atzean duen izpilua agertzen dira. Izpiluan, beste aktorea islatzen da, Beste planoa, kanpoaldeko angelu kontrajarritik hartuko dugu, eta bertan bi aktoreak agertuko zaizkigu. Emaitzarik onenak, izpiluaren markoa ikusten eztenean lortzen dira. Izpilua, aktoren albo batean edo ta bien artean kokatuzkero, efektu berriak lortuko ditugu.